Hasieran, lehenengoko urtia eta bigarrena be, zalantzetan nengoen ea euskerak laguntzen nau ero ez, integratzeko prozesu honetan, ez? Eta oin ja esan neike baietz, euskerak lagundu ninduen prozesu honetan. Zeratik, ez bakarrik zuekin konparturu neikela hitzaldi hau, baizik eta hizkuntzak bera badauzka kulturaren ezaugarriak, ez? Euskara ikasterakoan ez bakarrik ikasten da hizkuntza bat, baizik eta kulturaren ideologia edo bai, eta hori niretako oso lagungarria izan zen. Oin esan neike hori, baina lehengoko urtean ez neukan ideia hori. Ez dakit zuk ikusten dituzu igual beste gauza batzuk, ez? Hombre, nik zuk esan duzuna justu beste ikuspuntutik begiratuta edo gure ikuspuntutik begiratuta, guretzat bez, zu moduko pertsona batek euskeraz ikastia, esan nahi handuxa dauko, ez da. Nik uste bestela be, behar bada, gutako asko bagaudela, zelabait, komelia artean kontzientzia daukagula barruan bulkada bat, onartzeko, eta ez, kanbotia torren bat, eta guzti hori, ez. Baina gainetik horrek euskaraz ikasten baldin badau, ez, dabil frogatzen, osabiz frogatzen, alegin bat egin duzula geuria maitatzeko, guria errespetatzeko, geuretarri izateko modu sakon baten, ez da, euskalduna izateko, ez, eta nik uste horrek gure barruan zerbait ikutzen duzkula, ez.